Ikusten duguna da, greba dinamika honek bai interpelatzen duela Nafar gobernua, eta hori da gure modua edo presionatzeko. Patronalak lasai ikusten ditugu, patronalek Nafar gobernuak emandako, bueno, diru publikoak emandako iturri horretatik edo arnasten baitu. Orduan, Nafar gobernua da hemen finantziazioa ematen diona sektore privatizatu honi, eta orduan, Nafar gobernua da arduradun nagusia eta erantzulea. Horregatik gure interpelazioak beti Nafar gobernuarekin dira, eta eduki ditugu bilerak esaten genuen moduan izarnenaren negoziazioan, baina ez dugu ikusten aurrera pausorik. Ikusten dugu, oraindik ere, zaintza eredu hontan putre funtsek jarraitzen dutela, kasu hontan adinekoen egoitzak kudeatzen, eta hori ere salatu nahi duguna da erabaki politikoa dela. Nafar gobernuari esaten diogu hau privatizatutako sektore badela erabaki politiko batengatik, eta hori ere reversiblea dela. Eta hori ikusten dugu azkeneko helmuga bezala, ez? Baina bitarte hortan garbi daukaguna da privatizatu egon behar baldin badu gutxienez, ez da ia privatizatua egon langileen eskubideen kontura edo haien bizkar ez egotea honen kudeaketa edo sistema hau edo privatizazio hau edo sostengarri izatea, ez? Hemen ikusten dugu Nafar gobernuak badaukala gaitasuna egiteko egiten duena baino gehiago, eta hau azkenean finantziazio publiko batetatik dator, eta orduan Nafar gobernua da arduradun eta erantzun. Horregatik greba egun hauek eta zerbitzu minimoak 100% izan da ere ikusten dugu badaukatela eragina, eta horregatik zain gaude orain ea urtarrilaren 26tik daramagu zain. Baina uste dugu hiru egun hauen ondoren, bai atzo, gaur eta biharko greba egunen ondoren, deituko gaituztela negoziazio horietan jarraitzeko, eta desde luego sindikatuen asmoa hori da negoziatzen jarraitzea, inork baino hobeto ulertzen dugulako beharrezkoa, premiazkoa dela hitzarmena aurrera ateratzea.